Eta apertura aplikazio. Ya está aquí dugu. Ya está, hasi dugu. Bueno, unon, elkartu geha kontratazio maila, gazteen aisia, merkataritza, Euskalduntzeko planen implementazioa eta erakundeak Euskalduntzeko planen implementazioa egingo duten enpresen zerbitzuen kontratazioako. Orduan, bueno, eskaintza teknikok eta iriki genitun, Jose Mari, maileko kide, gehatu zen, hau baloratzekotan, hau da behakindun balorazioa, eta, bueno, guztia, 49 puntutatik 54,15 eman zaizkio, eta, bueno, onartu deu, indako balorazioa, eta guain ingo deu eskaintza ekonomikoa irikin. Hortako, hemen identifikatu geha, bai Xabier eta Baini, eta hemen dago behan eskaintza irikiko deu. Vale. Esto. No. Vale, hemen da. Aurkeztu den eskaintza. Eta, bale, induen eskaintza da 60.908,10 eurokoa bezgabe. 60.908,10. Orduan, bueno, guain kontratazio mailak aztertuko dugu eta ingo dio berrezko proposamena dagokion organoai. Honekin, bukatutzat ematen dugu.